bai, bai, itxia, egun handien. Aitortu erra, daukret, aurrik egon egiten nahiko txarra pasatutela, anfitero onda ibili geha, aurretik endan, nire iztio, izan nahi izan ez den, jordi gaixo eta hibil nahiz, antibiotikok eta hartu. Egi izan, ean egun da, kriston beldurrak nire honetzen, partio suspenditu beharko nula pentsatzen, jo. Baina, bueno, ozia atzu da hobetu xo aurkitu nintzen, da gaur egun da aurkitu nintzen, eta aldo hortetik, bastante guztuaz, eta ala egun kasi posible ikusten nuen, ez kokatzea ere. Eta, bueno, jokatu nire fisiko gaizki nintzen aurkitzen, da aldo hortetik guztua. Ero, ez dela guztua partidue, ez da oso nahi, ez da. Aserate, nahiko nervioso, ez naiz, kanbioare, tramitu gutxikin edo naiz, eta aurrenengo tantutik gaundien. Itzu zait, beste grozidade bat, Pablore, netzago kontrarioa izarleken txarren dutagoa, begin ogen iguze, gero eta dezenteken dut egin dutela, eta posta intzait, ez da desintu baina, bueno, aurrenengo egun hau, pasera, ez dutela esatu eta, haber bain, horrek ez dian, kalazten afari jondo pasatzea, eta haber nola bukatzen. Bai, bai, kristona, kristona, gaina, telebizioko, zera, kategoire esan diet, ez dela gaurko kontue bakarrik, ja azkenengo txapelketatako afizionatutako txapelketatako finaletan dare, asko segitu jaue, asko landu jaue, gaina aurreko honetan jakin izan due, afari antolatzeakon, entra partitzeakon, launtzen, bezala lan oidenak nire kargu behatzea, eta ni partiu nahiko lan banu, da asko landu jaue, eta nahi reunen baten, mugen batea hori iztea eskertzeko dugu edete. Eta bukatzeko, kontatuko dugu anekdota hori, o... Bara, lotxia, egotatu baina. Oin, nire profesionaletako aurrenengo sakia, aurre hau betik ateatago izan da. Zer, egitxan lauterri jarri izan, honi pentsatuet, oi lauterriko Paulontza izango zela, desmenta japiskat egukiz izan da, ni lautik atea, normal, apio gotzen dara, orte gaitu behar, ino guzti ez zer esan da, ni lautik atea, eta atzean dago, albizu esan da, sakia, lauterriti idek, da. Mi kauen da uste juezak ez dila kontuatu eta, bueno, hor xili pasako. Bueno, debuta nik uste partidu ondia jarri dela eta urduri xamar ikusi zai, urduri xamar ez oso urduri izango duke. Galtzen hasi dek eta tanbeti atzetik anzundek eta horrek etxik utzi inoiz partiduan sartzen ez. Baina, bueno, eskeneko bigitutat dudan erakurtzik zehiteko gaitan. Eta, bueno, itxuen inberdik, garrukoa izan da, ba, bizkaten debuta, urdubitasuna, eta geho gaztean zehar bizkate izurratu ebitide, kutsutik handa hola, antibiotiko bat zilo bat eta bate favorek itziokin. Baina, bueno, nik ustez Iñaki handi bat ikusteko aukera izango dela. Bo, nervioso ez azken normalen irke debutan honen, bai, nervioso nintzen gantza zureik ez dezu normalen ematen da ikosta bintze bez, hasieran bai, ezin solda egilea esaten joan lasai jokatzeko, bere joko iteko. Ni ikosta bintzea bizkaz gero bukaren ikusia bai, lasaitu dela, jagalduta ikusi duneno bere hain dola uste, diru lautanto maiarrak indi dut, bueno, nik uste temendik aurra bere ama modera eta maia asko zobe ama modera. Bai, debuteko partiu nervio asko, jendeare buiaka, azkenen ba, ambiente hortan sartzen zait ez dut zureik ematen, ez? Baina, bueno, nik uste maia handi daukela entrenatzen asko biliga alkarrekin eta nik uste bere maia ematen modu bintzat emendik aurra hor goran ibiltzeko aukera handi dut. Bueno, debuteko partida nik uste pixka torduri atera dela eta, bueno, ez da erraza, ez? Debuteko partida horrela ondo jolaztea ez da erraza, ba, nervio asko bat egitea, tensio asko eta, bueno, hortik dana pasatu dugu eta, bueno, ez da erraza denengo partida ondo jolaztea, ikusi da gauza hon asko dugu zela eta horrela antzean ba, ikusten. Ba, esan bera partio erditik aurrera hobeto eritu da. Lasaiago igual joatu du, partio ikusi denan igual galduta, lasaiago joatu du. Eta bueno, ikusi da, ez? Tanto errak egin ditu, golpik aragarria du. Eta esan ikusi da ba, gauza hon asko dekola eta bueno, oso gaztea eta badana dekola, ez? Pelotan egiteko. Bueno, egia esan, dezentez gehiago espero nuen bere debutatik, bat ez ere afizion dut ikusi dizkidan partida batik. Baina, bueno, gauza bada desio duzuna, espero duzuna, eta gero beste da, ba, jantzako realidadea. Realidadeak lehenengo partidan gauza asko erakusten du. Eta bat ez ere, ez dela behar dinan horrein arte berak kontrolatu eta dominatu duen mundua, eta beste batera, kaso zuke mendik urte batzuk eta dominatuko duzuna, baina kosta ingo zaizuna, ba, ez dakitzen da, baina kostatu. Bai pelotak, kontrarioak, distantzia hartzea,
eta askotan ikusten zen, ba, batez ere lehenengo tantoetan, gauzak ondo egin egituzu, zure herrikoa, laguna, familikoa dena daude, denen artean ondo egin egituzu, eta presio hori ere, ba, zamatu egiten da. Gero ja, ez nahi zaterea, behin partidua galduta zeukanean, baina gauza asko zeukanean ez zerrez galtzekotan, orduan gauza dezentez dut egin ditu, eta tanto txugunak egin ditu, ondo sakatu du, txokan egin dako hietatoriak izan dira, baina bueno, hor bere kamisetan, lagunak gerritako kamisetan, dien duzela, jango izkiu, ez dago lehenen moritik ezi harri jaten, badago den bora, eta seguro nago, hiek hartzela dituen doiekin, bain lauterrian, berezekin buruz buru, dituen bibesoekin, duen buruarekin, ba, harriko, da, gaur, ez zaio, partidu bat okatu, baina, bueno, askotan txarne izaten da, hemen nik urte bat zutera, galdetuko zegoen bai berari eta beste. Debuteko partidu daz, eta beti galdetzen da, igual, ba, esan horko du, galdu egin dela, baina, bueno, txapela seguru zortz zizkio. Bueno, ba, nahiko urduri hasiera baten gino, astean nahiko gaizki pasa dure uste, eta orduan ba, dena juntatu zaiola, baina bueno, nien uste nahiko txukun, aurreneko aldi izateko bintzat tragoa pasata, ia mendik aurrera beste asunto izango da, iritzen. Ia berreun saldoie, gaur haitu geha saltzen gaurre, eta gero honea jende asko etorri da. Eta gero gaztek eta hortan, ba, bueno, bintzen amasi urtetik berako iritzen gire pasatzen, eta horre mordo bat etorri da. Iritzen, alegitik bertatik egin, irure loaren bat daun tarte hortan izan gozala. Bueno, nik ustea, gaur lehenko partidu izan da, besta hola konklusio handik ateatzen. Eta oso nervioso hasi dala, atzeneko tantu jokatu izik hauekina, Depora eman behar zaiok, eta bueno, Depora ikusiko dut, ba, noaino aiatzen den, ez? Mutil fuerti ikustek, golpi basakrek, ba, gero baita ere partidue oso nivela egiteko. Fabito, izizketan, hiru lau aurlari hobene belarte, eta Fabito, Fabito asko. Bueno, nik uste gaur pixkan nervioso hasiera, normala den bezala, nik uste ba, pilotari guztiri hori gertatu izan ez zila, ez lehenbiziko egunen, ba, debutatzeko egunen, normala ala ez, baina hortik aparte nik uste gaur erakutsitula gauzak, eta hortik aparte nik entrenatu egin da berekin, eta bueno, nik esperantza handia duki berekin, ez nik uste oso pilotari handia izan litzakeela, zati, bueno, bi esku oso on, velozia handia ematen dio pilotari, gantxore ongi manejatzen du, eta bueno, niri bintza asko gustatzen. Eta hortik aparte, nik egin bat esango nuke igual, debutak eguna eta nervio. Eta hortik aparte, bera gaina gaur badak, irauretik gaizki ondu dela, gaixo ondu dela, eta dena pixkat, ez bineo, egin bat nervio. Nik uste, hoi denari gertatu zibula, eta bueno, pilotari gaztea da, eta denbora eman martzio, ez guke lehenbiziko partidutan, normala bezala, guke urduri jokatzen ginen, frontoia diferente, ikusten zu kontrario, eta den aldatzen da, eta bueno, nik uste pazientzia hartu behar dela, baina ni seguru no pilotari ondia izango da.